Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten ezunetan. Aginteak menek Kaixo, eta ongi etorri guztioi berdin berri airean podcast feministara, gure lehenengo podcasta. Bai? Eta bueno, zen modu zaude, Lidia? Urduri zaude? Bueno, urduri pixkat, baina pozik hasteko podcast honekin. Orduan gaina, haze polita geratu dan gure txokoa, ez? Megafono eta guzti berdin berri logoarekin. Bai, megafono izango da gure berdinberri.eus web orrialdeko simboloa. Izango genuke, bertan aurkituko dituzue, bai elkarrizketak, bai podcastak, bai jokoak eta pixka da. Eta orduan hori izango da pixka gure logoa. Hoi da, eta gogoratu, apuntatu berdinberri.eus, eta bueno, ja, astea goaz, ezta? Bai. Eta lehenengo gauza izango da izatean non gauden, Zumaiko Gaztetxola, gure Aitor eta Iratirekin. Eupa. Arratsaldeon. Zer zaudete zuek? Ondo, urduri gure bai, gure aurrenengo podcasta eta. Bueno, ondo da. Eta bueno, hasiko gara orduan gure gonbidatuekin. Lehenengo gaiari ekingo dugu, bale? Orduan, jakin bakigu irudiaren munduan bizi garen, azkenen askotan irudi perfektu horren atzean ibiltzen gara, edo azkenen hori jendartean ematen den gauza bada. Orduan, hori izango da gure lehenengo gaia, nahi genuen zuekin laindu lodifobia, edo pixkate ze presioa bizi dugun bat emakume izategatik, baina bueno, ez horregatik bakarrik, bale? Orduan, horretarako ikusiko dugu bideo bat, Joli Molire, ezautzen duzue Joli Moli youtuberra? Bale, orduan, zarrera emango diogu tarte honi bideotxo bat ikusten. ¿No? Vale. Hola mi peña, hoy vengo negra como mi alma porque es que resulta que me he dado cuenta de que la sociedad me está martirizando, como siempre, pero me he dado cuenta ahora. Porque resulta que el otro día me fui de compras, no tengo pantalones porque se me han petado todos porque me los compro de la calidad, menos todo porque son baratos y luego petan. Lo que pasó fue lo siguiente, yo cogí un pantalón, dije, coño, la 42 me tiene que valer. Hice así y esta era la cintura literalmente, o sea... Perdone, señor de la tienda de Inditex, ¿dónde me meto aquí? Porque es que no me cabe ni el cuello. ¿Me explicas? Yo toda mi vida he estado como muy delgada, ¿no? Pero, ¿qué pasa? Que me gusta comer y ver Netflix al mismo tiempo. Entonces me estoy poniendo fondona, sí. Estoy de esto que me puedo dar en la pancita y hacer pop, pop, pop. Que no es que me cree un problema ni nada, porque yo estoy muy buena. Pero los señores de las tiendas han decidido que este verano no me puedo vestir. Zuiritzea kasu honen inguruan, irudia, modaren mundua... Zeran bizi duzu zuepa? Pixkautea izan duen bezera, no? Azkenean, jutezea, se supone zure taia dan galtzatzuk erostea adibidez. Eta gero, olako galtzatzuk dira. Nik uzet gaur egun ari direla gehiago ez visualizatzen irudi perfektua. Eta baino baino gehiago zenbakia jotela behitza, no? Oida. Zure honen bat izuzu berrogeita bia eta etzinean zertan gaxi zentiu behar, baina nola berrogeita bi handi bezala ikusten. Hori, nik uste taia behar. berrian ze izan berko zala. Tipo, gorputz medidako. Hori da, zuk azkenean ez dezu ber hogeita masi bat. Zuk ikustu da zuk galtzari txikia dela, basatezu, igual berrogei bat berdet galtza hontan da listo. Baina nola taiak dauden, nik uste hor bari frustratzeala. Eta parte oso taia limita baia, eta parte taia realista batzuk, baia, supuestamente, berrogeita bi hortatik anatatzei janak, eske nun erosteue. Hori da, mangok sortu zuen bioleta hori, aparte, dena aparte bat intzun, kanon horietan ez baza sartzen gaina beste bat dena bat ajomezu. Eta hori, azkenean, jarizek esan du bezala, sare sozialak indaula oso gorputz idealizauak eta perfektuak ikuste diteu.
Ta ez da bakarrikan igual pertsona batzuk gorputz horiak eta zuk esatezu boa gorputz hori nahi. Igual pertsona hori bai komplexoak indago eta edita hoindu argazki hori. Eta azkenean ez da benetan hola, baina azkenean demo guztian aize ikusten imagen bat, azkenean zure burua konbentzi bitezu eta dana konbentzitzen. Claro. Eta neskota mutiak, uste zue iguala, bizi dezuela kontu honetan? Ez dut ikusten prozio iguala zo, eritzu zait, emakumea itxuragaitik gehiago, gero eskatze zegoela gehiago esatzea. Baina bai iruditu zait taian arabera eta gizenago zegotia baitare gizona ere asko afektatzea gase bat, taia txiki hauetan ontzat. Ikusten dugu norbait argaldu dala eta lehenengo gauza esatea da, ze guapa edo ze guapo zauden, ez? Talderbezko kasua ez da esaten, potoltzen danean. Ja. Aldameneko jodertzen bat potoldu du. Ezak igueres bakoitzak nola hartuko zure komentario hori nahiztasun nahi gabein. Eta ez kontura igual. Bueno, es que berez hitza bera, ez? Baita. Gaizki dago, ez? Ez kontura usaten, gorputz biluzi bat, edo biluzi izakabe zaterretikorako bat, zoituta gauden argalak ikustea kamisete gabe edo sujetadoretan da hola, eta errepenen potolo batek kamisetak entzen dunean da non reakzio da lanbuera, eta gaztetxoran asko egin da, bale? Landu deunean gorputzan asuntua, jende potolua saldu danean biluzi, jende reakzio hau da. Ez que berez baina hori lehen aipatu deu, ez? Beste zara eta guzti horietan, taia ondina ez da erreala, ez que jendea ez dola. Bai, nik uste, segun ze gorputza tal da edo ez da. Eta eskotan entzuten komentaioa da, ni potola izan da eskotiekin nua eta tuen zeina ya que tienes. Baina gero tripa biztan juten eizen momentuan igual da, Otan gozak aldatzea ere bai, eta erropa ere bai, segun ze potolak eramaten duen eta nola eramaten duen erropa hori, gauzak aldau itea. Bai, era bat ados. Vale, eta gero, aipatu nahi genuen ere bai, ea zein dan zuen lelo, feminista gogokoena, eta orduan, nik honeak hartzen dut nire lelo feminista gogokoena da la talla 38 ma aprieta el txotxo. Eta ez dakizuen pentsatu dezuen, claro, hola, momentuan, zein dan zuen, dezuen lelo feminista favoriton bat, gogokon bat. Marina, adibidez? Nire gustatzen pilo bat, el patriarcado me da patriarcadas. Beste gai bat jorratuko dugu orain, baina hori baino lehenastu zaigu esatea daukagula hor, ez dakit fikatu zegiten baina. Zer aldeitiko genioke. Aluazpen libre, fotokol. Fotokola. Eta orduan gero ukiko duzue zuek, nahi baduzue tartea jartzeko hor mesuren bat, zuen lelo feminista, por ejemplo. Bai, nahi duzuena. Bueno, dakizue, artengo urtea izan dela nahiko iluna. Urrengo gaiari helduko diogu, 2020 urtean, gauza ezberdina gertatu dira ez, eta nahiko urte iluna. Ez dakit, horrekin hau den, baina nahiko urte iluna izan da. Baina, bai egon direla argi batzuk, eta nahiko, eta asko gainera jende gazteak sortuak, bai? Orduan, ziur, zuek, eta gainera mugitzen basarete Instagram eta guzti horietan, jakingo duzuela, ez dakit horrean dira zenbaten gora izan, baina urte erdi, más o menos. Mutil bat juntzara eskolara gonarekin, eta, bideratu zuten, psikologora. Hemen gero zer gertatu zen, mugimendu bat sortu zen, batez ere gaztiak sortua gainera eta zaharien bitartez, eta zizen da jendia, justo horrelako janskera eta genero rolak eta guzti hori ikapurtzeko, bideoak egotzen zaretara, eta kasu honetan mutilak gonakin, eta neskak ere. Parte hartu zen dute, no? Ez, parte hartu. Baina ezagutu? Bai. Mutian bat parte hartu zen. Ez komentau genien daula, pero jende gutxik sekin mugimendu bizola. Porque justo egun bat antolau zuen lauan izan zen uste. Pero jende gutxi sekin. Bueno, nik uste nahizta jakinetan. Egia esan. Gero igual jendean sorprendi bingo zigula, baina... Kostoko zitzaien gonakin juta? Bai. Eta honea, gaztetxorara gonarekin igual bai, ez? Ez gustetetzela jongo ara. A ber, nik uste bat hasiko balin bazan, bestiak jongo ziala. Ogeio atribuiko ziala, baina inor junda bat bakarrik etzana jongo. Nik uste lehenengo paus hori asko kritikako zala. Gero basoko zen, pero lehenengoa impactante zela izango zan, nik uste. Bai. Tipo bildur bat.
Bai, azteko zuek jakinko ez bazuen movimentu hori da, eta mutilen bate jakinko balu eta guanekin azalduko balitz, zen izango zuen jarrera, adibidez. Asko harrituko nintzen. Bai, nik uste komentatu. Ondoko pero ez txarrea. Ez txarrea más harrituta, pero txarrea ez. Oida. Kaixi komentoko nukean, hori da komentoko genuen. Baina mutin artean bai kritikoko zan asko. Bokei, bai, exageraba, osea, Bai. Nik uste da azkenean gehiago marikon, ez deula hartzen maskulino bezala, eta mutilek maskulinoak nahi izan. Orduan norbaitek gehi deitzian, ez esaten maskulinidoti ez dekala, eta horrek alde behien ego maskulinoa. Neska bezera. Bebai, marikontaz aparte tala, insulto bezala askotan neska erabiltzea. Eta, Nik uste dara ere bai, biltzeuela hitz hori, behaien maskulinadia reafirmatzeko behaien buruai, eta pentsatzeko gehi odiala bezala beste pertsona baino, porque behaien ustez da hori, daun gauzaikan txarrena. Orduan, behaiek nola ez duen nahi bere burua, behaien bestiak, hola perzibitzia, bestia izatei. Horaz genean, kriston puta irutzea behien baita ere, porque irutzea kriston karga dakala gainean. Azkenean, igual baita konstiento, igual ez ze pixoekan hitzorrek, hitzak, erabiltzituenak. Pero azkenean da atenteot egun beharra demuzuan, zure egitzen mazizu noraitek zan izula marikon, pues ordan zu igual urringo gune junguza ondokoana esaten zu nosike eta ordan zuri azteko eta horre eroitzeko kargana. Eta guztian gara tio, kriston. Eskotan koraza bat deslaite jalare bai. Baina muti, guri bain dikan, uste zeu, neharritia klasian, o jo que se, o dependian nahi besarka bat ematea, pero mutiak hori zindu egin. Osa da. Vale, eta hemen albistekin baita ekarri dizuegu, bueno, azaroak 25ean, bakizu segundan, ez? Bai. Komian aurkako indarkerian aurkako gunean. Eta aurte, justo egun horretan, zein hil zan? Maradona. Eta zer gertatu zen? Futbol partido bat zeken, femeninoa. Eta Maradona hil zan ez dala, minuto de silencio bat nahi zunin. Eta tipa bat, jokalari bat, negau gintzen, minuto de silencio egitea, eta lurrian ez izan bizkarra ematen, ze azkenian Maradona ez zaion iruditzen omenaldi bat berreko pertsona bat. Porque bai, gertatu zen apizkat egun horretan zan, de repente, mugimendu feministan edo gizartean, ez dakit, egun oso potente bat, eta aldarrikatzeko egun oso potente bat, eta, bueno, pues beharrezkoa, geratu zen apizkat, como estalita. Ez guztiz, porque, bueno, ez genuen utzi, baina egia da, adibidez ekarri dizkizuet hemen, egun horietan atera ziren titular batzuk, periodikoet. Proponen que el 25 de noviembre se convierta en el Día de la Selección Argentina. Es muy fuerte. 25N, el día en que murió el fútbol y nació la leyenda de Maradona. Bai, baina, eta hor dago argi, eta da izaro, porque va a eta menso kriston espitza, eta oso potente. Bai. Nahi oso ikusten dugu, eta gero komentatzen. Bai. Bueno, eskerrik asko. Egia da matxismoa, arrazakeria eta bar gai dekogu zenean inguruan askotan tokatzen dela maite dugun jendea seinalatzea, horiekin amaitzeko. Eta hori oso gogorra da, ze askotan dia gure anaiak, gure aitak, gure irakasleak, gustoko dekogun artista bat, edo hil berri dan futbol jokalari bat. Edo gu geu, ez? Atzoko guna izen zen nahiko gogorra, nik uste, nahiko tristea. Eta, bueno, hemen zauezenetako batzuk, badakit behintzat, decepzionatu gintu zuen Twitterren bereziki, sareetan. Eta, bueno, argi ikusi izan, publikoak ze iritzi dekon, eta jaideko gula futbolari famatu batek bortxatzen edo jotzen bagaitu. Eta guk jarraituko dugu hemen irmo seinalatzen, zuek zuen burua seinalatu arte,
baina jakin benetako desentzia, norbere burua, seinalatzea autoikastean badagoela, besteok egin dugun moduen, ze erantzukizuna norberarena da, eta lanketa hori egin behar da, eta oso garrantzitsua da, torduen zuen usteen kontra eta zuen legeen kontra, gora borroka feminista. Gase iruditu zaizue bideo. Azkenan oso potentea da, porque hor dago holtza gainean emakume gazte bat, jartzen guztioi, en su sitio. Azkenan oso potentea da. Bai. Iruditzait esan dundana oso reala dela eta oso direkto eta oso fuerte esan duna. Eta ez dakit, iruditzait bai dala diskurso bat jendiai rekapazitatzen laguntzeko. Gure edadean artea guain adiez, atadasako generación de cristales. Es que con esta generación de cristal ya se me se reín. Eta da, esta generación de cristal da, consciente izan erabiltzen o típico broma machistak o racistak o homofobak, ez dira bromak, kolektibo bat dago horta artean. Eta behaien justifikazioa jamizke leheno hartan hori esan. Leheno ondo zen ikusita jamiz, korrek ez duzen nahi ondo da honik. Ez daki. Gainara ditu emitiko de, ez diot inorrei ofenditzen orduan tipo ondo bezala dago. Gauza berri hauek, tipo pasatzen aizate honekin jazin da zen. Baina bukatzeko, pizkat zuek komentatzia baita zelan bizi duzuen zuek feminismoa, ze alternatiba dituzuen baita hor aritzeko, talde eta antolatuaren ideia hori baita buruan badakazue, ez? Nik uste berez ondo musara idia, nik uste nik uste aldeula egin. Iruitze zait, proponitu balin baiteu gauza asko, nik uste zuzendariak eta adozion goiala, porque holako gauzetan beti adozion dia guain arte, eta iruitze zait, guain igual koronavirusak dan asko zaio da, porque ezin gehiago geletan, eta patioan, ebai, ezin dugu guaino gaztiokin osarrokin ere ez, eta alde horretatik zaio da, baina nik uste bestela aldalain. Baina da berria azten dara, ze egin alduzu patioan adibidez. Eta neguan ere bai portxetan. Piskat hau guztiak egutzen. Bueno, ez da importantio. Azkenean da, egun bat, aztea. Hori da, baina nik uste bez azte bat dugu. Aztea, ideia. Pentsatzen da, nik uste jun bergala zuze proposau zuzendaritza eta esan hauengo deu. Hori da. Berde zuen buruan gantzen iztu, hori falta zaizu. Bai, jo, mila bi esker. Mila esker partatzagatik eta... Preparadas, más fuertes.